Komunikabide bat izten denean, kasetari bat erretiratzen denean, edo gobernu batek bere buruetarako komunikabide bat erabiltzea erabakitzen duenean, programa honetan horretaz hitz egin dugu, bereziki inporta zaigulako. Kasu honetan, podcast honen mamalaugarren denboraldia hasi aurretik, Pepe Dominga Kostañoren heriotzaren berri tristeaz hitz egin nahi dugu. Bere bizitza kasetaritzan eman zuen pertsona bat, 1988-tik kirol irrati egintzan aritu zena. Ez hori bakarrik, kiroletako publizitatea berrasmatu zuen eta historiako programaziera segurenik ikonikoena sortu zuen. Horregatik, bereziki eskaini nahi diogu denboraldi hasiera hau bere erara egingo duguna. Arratsaldeon guztioi, hemen hasten da Sarean zehar! Zure teknologiaren programa eztabaidarekin, elkarrizketekin, bideojokoekin, aurkezpenekin, berri azkarrekin, berri geldoekin, titulolarekin. Sarean zehar. Gaur urrengo orduan zure irratietan eta podcast jatzotzaietan ordu beroenak izango dituzue. Sarean zehar. Berrikuspen teknikoan, Mikel Carmona dago, ideia originala Goian Bego, Pepe Domingo Kastañorena da, bideojokoen atalean, Gaizka Carmona dago, mikrofonoaren alde honetan, Borja Arbosa, eta saioaren zuzendaritzan, Iñigo Sendino, arratsaldeon Iñigo! Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Sarean zeharen 14. denboraldi honetara. Omenaldi merezia hau egin duguna azkenean, guztiok batez ere irratigintzan eta irrati entzule bezala aritu garenok erreferente edo omenaldi merezi duen pertsona bat bezala daukagu Pepe Domingo Kastaño, hasieran komentatu dut. Orduan, gainera uste dut inork ez genuela espero bere heriotza egia da 80 urte zituela, baina bueno, inork ez du hori espero. Gure gogoa horretan jarri dugu edo horretan jarri nahi izan dugu denboraldia hasiera honetan, baita ere, hemendik besarkada bat bere familiarentzat eta irratian eta beste komunikabideetan ere utzi dituen pertsona guztiei, hemen ere gure omenaldia. En fin, Borja, 13 urte, hilabete erdi barru gutxi gora bera, 13 urte betoko ditu programa hau, 14. denboraldia esten duguna, esten duzu programa hau, ze sentsazio, ze daukazu barruan? Egia esan da, oraindik pizka bat hotz utzi nau berri honek, gainera, esan behar dut, urte berdinean Francisco Ibáñez eta Pepe Domingo Kastaño uste dut nire... Eta María Teresa Campos, ojo. Bai, baina ni errespeto guztiarekin María Teresa Campos agian ez dut bizpairu alditan ikusi bere programak, baina kaso honetan bi pertsonaia hauek nire... bizitzaren parte importantea izan dira. Nire bizitzaren, bai, guztiz, eta nire kulturaren parte importantea, eta irratiaren, gutxienez irratiaren arloan, Pepe Domingo Kastaño eta Jose Maria García baita ere esan behar dut, izango dira beti nire erreferenteak, eta, programa hau jadanik amairu denboraldi entzun dituzuenak, jakingo duzu ez, eta ez da lehenengo aldia hasiera mota hau erabiltzen duguna, ez da. Egia esan da, Sarean zehar orain ja amar edo denboraldi genuzkagun erabili barik, baina agian bi hilabete pasa dira tiempo de E3 egin genuenean Gaizkarekin eta Gaming Roomen.
Bueno, tiempo de tres eta tiempo de no E3 hoy bilabete hori bai, hori bai, hori bai bilabete. Ekainan egin genuena eta hori da irratiaren historia. Bai, horrela da, tipo honek estilo bat inventatu zuen, horrela da, eta bueno, omenaldia egin behar badiogu, ba espero dugu ba bueno, erdion izatea eta batez ere bueno, ba hori. Eta berrien atalean, ba bueno, ba udako berriak zer esango dugu. Hau da, ze etorri da aste honetan Apple pizka bat egitera gure barkatu. Momento honetan arte Apple aipatu duzuna, bai? Programa hau lehenengo aldiz entzuten duen pertsona batek imagina dezake ez dakit zeri buruz dijon programa hau, ez dugulako esan ezer edukiari buruz. Zer da sarean zehar? Ah, jo que se. Kiroletako programa bat, adibidez. Bueno, nahi baduzu. Es. Batzutan kirolari buruz hitz egin dugu, pero así un poco. Sarean zehar gola egiten dutenean bai egiten dute, sarean zehar baloia. Bueno, zehar. Bueno, sarean. Justo sarean egiten dut. Sarean. Egia da, sarearen kontzeptua kiroletan oso presenta dagoela. Ia imaginatzen dituen kirol guztietan bat formular ere sareak daudelako zirkuitu bat babesteko bai. eta saskibaloi kanasta egiten dutenean baita ere sarean zehar hori bai bada sarean zehar Inigo, gure momentua ba, kirolera pasatuko gara or, beti berriak daude bai, eta ez badaude inventatzen dituzte gainera, en fin Euskadin remonteari buruz remoari buruz, ez dakit zenbat gauzei buruz hitz egin da zergatik jarraitzen dugu oraindik teknologiare buruz hitz egiten bueno, hemen entzun duzue zarean zearen konbertzioa eta orain kirolak en fin, ez teknologiari buruz hitz egiten jarraituko dugu beste denboraldietan bezela eta bueno ba, en fin hasiera hau pizkat seria izango da baina saiatuko gara orokorrean betiko tonoa mantentzea eta bueno komentatzen ditugun gauzak ez oso serio hartzea beti bezela. Komentatzen zenuen berrien atalean udari buruz ze gertatu den udan eta bar, bueno, udan lehenik eta behin uda hasi eta bukatu dituzten ekitaldiak behintzat niretzat izan dira Euskalen orden horretan, Euskalen Kunter eta Navarra Lan Party bi kasuetan asko disfrutatu ditudan ekitaldiak, bigarrena lehenengoa baino askoz gehiago esan behar dizuet ere, baina hori kontu pertsonalak izan dira. Lan gehiago agian egiten dituzu lehenean Euskalen Konterren. Ez. Navarra Lan Partin eman dut aste osoa ba hori, irailaren lautik amarre arte han UPNako, bueno, euskeraz NUP, barkatu Navarroko Unibertsitate Publikoko kirol instalazioetan ba, denetarik egiten pantaiak konfiguratzen bosgora joak en fin, denetarik egin dut ba hori, antolakuntza atalean nengoelako, baino askoz gehiago disfrutatu dut esperientzia orokor bezela. Euskalen Kunterren ba bueno, partaide bezela ondo beste urteetan bezela baita ere ba bueno erdi mutazio bat egin dut zure pertsonan bihurtu naiz, bapatean non? Euskalen Kunterren konkretuki eman dudalako parti guztian gauzak geisten, gauza legalak, por supuesto, baina gauzak geisten DC programatik, eta jan eta edaten. Eta jazta, ez dut ezagiago egin, eta oso ondo pasatu du gainera. Bueno, oso ondo. Orduan, hori ere, aipatzekoa da. Baina, bueno, bi ekitaldi, ben gunean dauzkagunak, eta bi esperientzia oso interesgarria, egon zinen Euskalen Kunterren arratsalde batez. Bizitan, bai, egon nintzen, bai.
eta Navarran partin ja duela urte. Ez, pasatu dira, bai. Eta, espero gueltatzea, baina gutxienez, bizpairu edo labo edo bosez dakizen bat urte pasatu beharko dira. Ja, bueno, alaba bat izateakoan, ba, nire alaba pixka bat adin gehiago izateko eta horrelako partiak pixka disfrutatzeko adinean egotea. Ba, bueno, hori udan gertatu direnak. Komunikabidei buruz hitz egiten ere, hasieran azkenean komunikabidei buruz hitz egin dugulako, udan ere gertatu, edo udaren bukaeran, irailaren hasieran gertatu da berri oso kurioso bat, ez da titulol izango, ez duelako graziarik, ez dugu titulol horretan sartuko, kontua izan da Gizmodo webgunean, irailar arte atal bat, talde bat zeukaten gaztelaniazko bertsiorako, Gizmodo en espainol deitzen zena, eta bere langileak zituena, eta azken aste hauetan erabaki dute langile horiek kaleratzea eta hortik aurrera ingelesezko artikuluak itzultzea adimen artifizialaren bidez. Ordun honekin, bueno, esan literalki adimen artifiziala kendu dio lana. Bai, ez ziren pertsona asko, uste dut, amar baino gutxiago zirela, eta mundu... Eta ez bakarrik egiten zituzten itzulpenak, baita ere reportaje propio, claro, esklusiboak egiten zituzten, baina, bueno... Eduki propioak, asko zeukan, bai. Gizmodo gaztelaniaz, eta, bueno, hombre, hau, posible zen ja duela urte batzuk, bai, baina bueno, orain inteligentzia artifizialaren estandarekin badirudi erruduna dela orain inteligentzia artifiziala. Itzulpenak ez dira bereziki honak, irakurtzen badituzte kritika asko jasan dituzte artikuluak, ez daudelako oso ondo itzulita edo bueno, ikusten dela nola eginda dagoen, hau da, ez da oso naturala. Gaizki, oso gaizki eginda dago. Trukoa oso azkar ikusten dio. Gainera, askotan erabiltzen direnez, izen propioak, adibidez, seriei buruz edo pelikulei buruz hitz egiterakoan, izen propioak ere ingelesez daudenez, izen propioak ere itzultzen dute, orduan, nabaritzen da nahiko kutrea dela, orduan, bueno. Komunikabide honetan ere langile hauen kaleratzea komentatu eta kritikatu behar dugu, bai. Azkenean ez delako, orokorrean ez delako bidezko. Ni personalki esan behar dut, irakurtzen nuen medio bat, iturri bat zela, eta berriak ikusteko eta aktualitatea jarraitzeko, eta noski hau jakin eta gero arpidetza kendu dio. Normala den bezala. Segundu musikal hauek aprobetxatuko ditugu ur pizka bat hartzeko egarri gaudelako. Borja, euskarari buruzko galdera bat, egarri gaude edo egarri gara? Gogoratzen dudalako, Coca-Colako makinetan jartzen zuela, egarri al zara edo zaude. Al. Ah, amigo! Euskaltzendia, mesedez, zuzendu programa. En fin, Borja lehen komentatu duen bezala, udaren hasieran, bueno, parkatu, hobeto esan da, hasieran ere, baina udaren bukaeran Apple ere ekitaldia egiten du normalean, bere iPhone berriak aurkezteko kasuenetan, Wanderlust deitu diote ekitaldi honi, eta bere azken produktuak aurkeztu dituzte, espero zen bezala, adibidez, iPhone 15 eta iPhone 15 Pro, haien artean.
iPhone 15aren arloan, iPadzearen ezaugarri batzuk, 6,1 eta 6,7 hatzbeteko pantailak, txikia eta handiena, A6 amasei bionik, ze esan dut, A amasei bionik prozesadorea, 48 megapixeleko kamera nagusia, eta Lightningaren ordez, Europatasunak horrela diolako USB-C konektorea eskaintzen dituzte. Uste dut esan duzula A16, ez da A17 bionik prozesadorea? Ez. Gidoian jartzen du A17? Kontua da, iPhone 15ean aurreko prozesadorea jarri dute, eta iPhone 15 Pro eta Pro Max horietan jarri dute A17 bionik prozesadorea. Ah, vale, vale. Eta beste alde batzuk iPhone 15arekin alderatuz da ere USB 3.0 izango duelako. Hau da, oinarrizko modeloa USB-C badauka, baina bere abiadura USB 2.0 izango da, eta Pro eta Pro Max izango du USB 3.0 abiadura daukan portua. Erreserbak irailaren 15ean hasiko dira. Hala ere, USB-a konektorea eta Lightning alde batera utziz egin dute mundu osoan edo Europan bakarrik Europar batasun. Hau da, ja, Europak esaten du ez Lightning gehiago eta bai. Venga, ja, pues bai, azkenean zertarako produzitu bi aleekin. Claro, es kontua da, badirudi iPhone bakarra egiten dela, hau da, iPhone 15a ez da iPhone 15 berdina mundu osoan. Europan mugikorrentzako banda konkretu batzuk erabiltzen direlako, estatu batuetan beste batzuk. Bai, bai. Arau batzuk daude herrialde batzuetan, adibidez Txinan, Txinan derrigorrezkoa delako bi sim sartzeko aukera izatea. Dual sim, ordu, bai. Apple egiten du dual sim daukan mugikorra, baina bakarrik Txinaren merkaturako. Ordun, merkatua esan dut, ojo. Bueno, ya, beste... ya, txiste hau duela bost urtekoa da. Edo amar. En fin, orduan, hori da kontu honen koska. Ze saiatzen du Apple-ek, ba, gero eta modelo gutxiago egitea, eta aldenean bere modeloak bateratzea. Orduan, horregatik jarri diote USB-C guztia. Beitu, beste galdera garrantzitsu bat. Kargagailua ekartzen du? Ez, bakarrik kablea. Ah, bueno. USB-C, USB-C kablea. Hala, enchufea ez du ekartzen, baina kablea bai. Ekartzen, baina kablea bai. Bueno. Bi albotan USB-C daukan kablea. Beste arlo... Bi albotan, eh? Beste arloetan ere, Apple Watch Ultra aurkeztu dute, iPod Pro, iPod... Ai... AirPods, barkatu, AirPods bai, Pro. iPod ja uste dute. Bai, eguneratu dituzte ere. Eta horrela, interesgarriena izan daitekena, iPhone bat jadanik badaukazue, iOS 17 ja iragarri dute, iraiaren 18an kaleratuko dela. iPhonea uste dut 26an kaleratzen dela, baina reservak 15etik egin aldira. 28an, 29an horrelako zerbait. Vale, ez daukat konkretuki datuen. Eta ja berriaren arloan zer ekartzen du berri iPhone hauek zeren... USB-C. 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 Eta ja. Ja. Osea, gainera kritika Hola. Asko jaso ditu Apple-ek aurtengo iPhonean berri nabarmenena delako USB-C. Punto. Vale. Vale. Ba, oso ba, ondo. Es que ricasco. Ba, es que... Oso ondo. Hau da, prozesadore berri bat, vale, hori da normalena, baina adibidez, softwareen arloan ni, ez da gine kasua, baina bueno, imaginatu zure kasua. iOS 16 bado kasu eta iOS 17 pasatzen bazara, zer ekartzen dizu? Software arloan gauzatxo interesgarriak daude, baina, claro, softwareari buruz hitz egin zuten ustailean. Garatzaileen
aurkezpenean, bai. Ordun aios amazazpize berri daukan, komentauta dugu, baina... Bueno, ez baduzu gogoratzen hori ja lehenengo sintoma nahiko definitiboa bueno, da. Konturatu naiz, por cierto, erreserbak amabostean hasi zirela eta aios amazazpi amazortzian kaleratu zela. Claro, es que gu hemen momentu honetan gaude iraian 24an. En fin. Ya. Badakizue hemen denborarekin beti jokatzen dugu bai, grabatzerakoan, estreinatzerakoan. Espazio baino denbora. Eta ya depende non entzuten ari zaren hau, ba ze egun den ezin dugu jakin. Baita, hori egia da ere. Por cierto, ikusten ari naiz aios amazazpi zemugikorretan den bateragarria iPhone Ixa S edo XS esan nahi duzuen bezera ba, ioseko bertxo honekin bateragarria esango da 2018ko mugikor bat, hau da bost urte daukan smartphone bat eguneraketak izaten jarraitzen ditu. Orduan, pues mira, en fin, niretzat, ba, personalmente oso pozik. Oso ondo. Horretaz aparte, ezaugarri konkretuak, ba, beste bi minuto ematen badidazu, ba, kontatu ari. Ni irakurtzen ari naiz artikulu bat bai zerrendatzen dituenak, baina eske... Bueno, bueno. Aipatzearen, jo que se, Siri aktibatzeko orain ez duzu esan behar Hey Siri, ya, Siri esatearekin, listo. Ojo. Begira, gauzatxo importante eta interesgarri bat. Zuzi hurrenik, ez duzu horrelako gaioak eramaten, baina behin baino gehiagotan hitz egin dut, bueno, uste dut behin, ez dugu goratzen, baino gehiagotan izan ziren edo ez, baina minimo zer. Behin NFC AirTag gaioei buruz AirTag hauek arazo bat, bueno, eta horrelakoak ere arazo bat daukate zuzure adibidez bikoteari ematen badiozu alako bat bai. Eta ez bat zaudete kontaktuan edo, bueno, konkretu oso gertu zure, gertu orokorrean zure mugikorrak ez badago kontaktuan harita jonekin bi edo hiru egunetan soinuak egiten hasiko ditu. Zergatik, detektatzen duelako ez dagoela bere bere pertsonarekin bai, bere bikotea. Bueno, ez bere pertsonaekin bere joder, dueño bai, jabea bere jabearekin, hori da ba, iOS amazazpian garatu dute ezaugarri bat gaiu hauek partekatzeko eta bi pertsona gaiu horien jabea izateko eta bueno, horrelako esgaitasunak ekiditeko. Bai, ja, detaile txikiak izango dira. Detaile oso txikiak dira. Irakurtzen ari naiz, pertsonalizatu ahal izango duzula zure kontaktuaren itxurak. Hau da, deitzen duenean, ja, ez bakarrik ikusiko ahal duzula. Beren, izena pantailan, bai. Baizik era fotografia bat jarriko ahal duzula edo memoji. Bai, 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 horrela, horrela da. Bueno, eta hori saltzen da ba, berri bezala de ala, beitu. Bueno, a ver, zerbait saldu behar dute. Zerbait saldu behar dute. Aios amazazpiez dela horrela irautzailea, baina bueno, gauzatxoak dauzka, gauzatxo interesgarriak. Bueno, Borja, denbora kontuak direla eta bi berri aukeratzea, aukeratzeko aukera ematen dizut, ez daukagulako gehiagorako. Orduan, bueno, bi berri eta titulol egingo dugu, bale? Zu aukeratzen duzu izenburua eta ni irakurriko dute hemen zer daukagun. Beitu, zarean zehar... edo zein denboraldian, edo zein edizioan beti egon behar da merkatu eta lehiaren batzorde nazionalak. Hau da, nik ikusten duan bakoitzean izan behar du... sartu behar dugu?
Bueno, erakutsi nuen, noizbait, ez dakit noiz, baina... Gainera peliburuz hitz egin dugu, bajarraitzen dugu hitz egiten. Erakutsiko dut, Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalaren egoitzan egin nuen argazkia. Ja, erakutsi nuen. Bai. Hor daukazue. En fin, Merkatuaren eta Lehiaren Batzorde Nazionalak milioi eskoko izunak jarri dizkie Apple eta Amazoni Espainiako Amazonen merkataritza elektronikoko plataforman lehiakideei kalte egin zieten akordio sekretuak egiteagatik. Itun horriek Amazonen Appleren produktuak saltzeko baimena zuten enpresen kopurua murrizten zuen eta horrek prezioak igotzea eta txikizko birsaltzaileak, lo que se viene a decir minorista, baztertzea, edo revendedor. Revendedor, minorista, baztertzea ekarri zuen. Gainera, Appleren marka lehiakideen publizitatea mugatu zuten Amazonen webunean eta Europar Batasuneko herrialdeen arteko merkataritza oztopatu zuen. Esan dugu milioi askoko izuna, baina konkretuki izan dira bi izun, bata eunta larogeita malau milioi eurokoa, barkatu. Ez, eunta larogeita malau, komamabos dira guztira. Guztira, eunta larogeita malau milioikoa, Appleen sozietatei eunta berrogeita iru milioi eurokoa, eta Amazonen sozietatei berrogei tamar milioi eurokoa. Appleek eta Amazonen nola ez ez daudela dos iragarri dute eta rekurtsoa jarriko dute eta bar, baina bueno, printzipioz ba, Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalak bide hau ireki du akordio hauek ez hain kaltegarri izateko. Ba bueno, nahiko ondo. Eta urrengo berria ja pizka bat izuna kalde batera utzita, WhatsAppi buruz hitz egingo dugu, elkar eragingarria izango da, inigo? Horrela da. Europar Batasunak merkatu digitalaren legearen nahitaezko ezarpena bezela jarri du mugikor... Barkatu, bai. Beste berri bat irekurtzen ari nuen, barkatu. Baina egia da, Merkatu Digitalaren legearen konsekuentzia bat izango dela hau WhatsApp bere plataforma elkar eragingarritasuna izatea dagoela lanean, adibidez Signal edo Telegramekiko plataformekin, eta erabiltzailei aukera emango die aplikazio horietan dauden pertsonekin komunikatzeko plataforma horien kontuak izan gabe. Telegrametik bidali alduzu mezu bat WhatsApp pena kontu batera. Bai, horrela da. Batez ere ekiditu nahi dutelako komentatu dugun legearekin, bueno, Europar Batasunak nahi du gatekeeper hoiek eta horrela definitzen dute Meta eta beste enpresa batzuk. Enpresa potoloak. Enpresa potoloiek ez hainbeste kontrol izatea aplikazio eta arlo batzuetan. Konkretuki nola jakin dugu hau, ba, WhatsAppeko azken beta bertsioan Androiden jarri dutelako third party chats deitzen den atal bat, hirugarren aldeko chatak. Vale? Eta bueno, batez ere hau izan da lege honen ondoria 2024ko martxoa baino lehen martxan jarri behar dena, eta epeak betetzen ez badira, ba, lege honi buruz hitz egin genuen bezala, izun importanteak izango dituzte. Bai, bere negozio volumen globalaren 10%-era iritz aldira, orduan, bai, edo 20%-era berrer horiz gero, orduan, bai, hasi behar dira lanean. Horrela da. Eta uste dut kontu guzti hauekin ja titulonen momentua dela. Baduzu? Ikusten duzu momentu aproposa dela beste tono daukan berri bat bilatzeko? Venga, guazen ba. Titulol.
Bueno, titularen dinamika berdina ere, hau da, teknologiari buruz hitz egiten duen berri bat bilatu dugu, bueno, dugu plural majestatikoa da. Du Borja Arbosa konkretuki eta nire ezagueran ez du jarri, orduan nik ez dakit ezer berri hori buruz, nire erreakzioa momentu honetan gainera kamara berezi batekin, kamara komposizionekin ikusiko duzue, ikusentzunezkoetan inoiz ez egin den komposizio batean. Hor, irautzeileak gara hemen sarean zehar. Ba, begitu Inigo, udaren bukaeran ja gaude, eta udarekin badakizu beti etortzen direla herriko jaiak, bai. Jai ospetsuak, baita ere urte honetan etorri da Grand Prix, udaren Grand Prix. Alabado eta berdin dio handia edo txikia izan, 100 edo 500 biztanle, herri bakoitzak bere jaia du, eta jai asko, ba, ustailean eta abuztuan ospatzen dira. Eta, ba, Espainiako pertsona gehiengo gustatzen zaizkigu jai hauek, orkesta, berbena, egun osoan kalean egoteko eta askatasuna, txaranga, laguntzar betiz berrio elkartzea, plazetan egitzen den bazkari, baina nork ez du nahi jakitea zenbat diru jarri du bere herriak jaiak ordaintzeko. Hombre, zenbat kostatu duen pertsona baten konkretuki irudia daukat nire burmuinean, ez dugu goratzen izena, baina bai, kontaidazu, nola, edo, ze gertatu da honi buruz? Bai, jakin nahi du, ze bat kostatu duen adibidez Bilboko jaiak, adibidez. Ba, behitu, datu horiek ja publikoak dira, Espainiako ministerietza, Hazienda ministerietza, jarri ditu datuak, eta horren atzetik etorri dira aplikazio bat asmatu dituztenak eta datu horiek ja bilatzaile batean sartzen dituztenak, ordun ja zu egin ja alduzu ariketa hori. Hau da, vale. Datu esan dudan bezala ofizialak, Ogasuneko eta Funtzio Publikoko ministerioak argitaratu dituztenak eta hortik jakin alduzu zenbat ordaindu dituzten, zenbat diru ordaindu duten, zenbat kostatu duen jai guztia. Eta aplikazionek nor egin du edo datu horiek badauzkazu? Ba, a ber, ikusiko dugu, bai, irekiko dut, bilatzaia egin duela, bilatzaia, Europa Press. Europa Press? ¿En serio? Bai, baitu. Es nuen imaginatzen. Jarriko dizut. Bai. EP data egin du. Europa Press. Bilatzaile honek egia da. Venga, ikusiko dugu zenbat gastatu duen Bilbok. 3.742.320 €. 3.000.000 €? 1,7 milioi euro. Bakarrik? En serio? Bueno, a ver, zenbat gastatu duen Gasteizen. A ver, musika honekin nosko ez divertigarria gara. Eta orain, Gasteizen zenbat gastatu duten jaietan. Ez da agertzen? Ah, bai, agertzen da, baina eske jupi. Gasteizeko ez du zu presiona beritzen. En fin, ay, vale. Donostin bai hau, Donostin 10.000 €, 10.900 €. Imposible. Jisten du San Sebastián. Datu. 10.900 €. Datu hoiek gaizki daude. En fin, Borja Arbosa berriz arrakasta guzti izan duzu titular honekin. Eskerrik asko gurekin berriak komentatzeagatik eta ongi etorri denboraldi honetara. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo edizio arte. Eta urrengo atalean izango dugu orain Gaizka Carmona, bideojoko buruz hitz egingo duguna eta konkretuki Unity-n ze movida egon den komentatuko diguna.